Bosgarren edukuntziaren ezarpenarekin materia organikoa ere modu selektiboan batzeko urratsa eman genuen. Eta 4 hilabete pasa dira diren honetan lehen balantzea egiteko garaia iritsi zaigu. Momentu honetan, bosgarren edukuntziaren 2.900 erabiltzaile ditugu. Horien artean daude partikularrak eta sortzaile bereziak. Sortzaile bereziak esaten dugunean dira jatetxeak, elkarteak, ikastetxeak eta etxebizitzari ez dagokienak. Jakina den moduan, bosgarren edukuntzia ezarri aurretik, gaikako bilketaren portzentaiaren datua etzen oso altua. 30%, 29% ingurun ibili gea beti. 2016ko abenduan, bosgarren edukuntzia ezarri eta 4 hilabeteran, datu hori asko hobetu dugu, lortu dugu hobetzen, eta zehazki 2016ko abenduan 45,9ko gaikako bilketaren portzentaia igotzea lortu dugu. 23,5an gutxitu ahal izan dugu zabortegira errefusio gisa bideratzen diren kopuruak. 2016. urtean aldeetar bakoitzak bataz beste 315 kilo hondakin sortu ditu. Hauetatik 88 kilo gaikako bilketa bitartez berreskuratu ditugu. Esan bezala beti dago zer hobeturik, baina datu hauek erakusten digute gaikako bilketa sistema norabide egokian doala gure herrian. Beraz esandako guztiarekin zer azpimarratu nahi dugu. Asko hobetu dugu eta bide honean goaz, baina ez gaitzala loak hartu. Ziur gaude sistema honetara herritar gehiago animatuz gero daituak aixe hobetzera lortuko dugula eta ondorioz leloak dien bezala guztion artean herri jasangarriago bat lortuko dugula. Datu bat eta onak direla, hobetu daitezke, zenbat eta jende gehiago parte hartu datuak asko hobeagoak izango dira, eta horretara animatzen ditugu herritar guztiak ere, ezta? Bai erabiltzaile bereziak, eta sortzaile bereziak, eta bai andoaindar guztiak parte hartu eta animatu guztion artean aurrera egiteko. Ikusten gauza bera esan beharko genukela, datuak nahiko onak diala, ikusten da 3 hilabetetan gutxi gora bera nahiko desente igo degula datuak, eta orain askoz hobeagoak diala, baina argi dakago ere oraindik hobetu ditzakegula eta alde horretatik animatzen degula jendea parte hartzea. Egia da 2016ko portzentai nagusia ezin izan degula lortu, 60% izan, baina bide honean gaudela eta hori argi dakago.